hasiko ba. Vale. Esoko bilkura ospatzen dugu, 2024ko urriaren 24an, arratsaldeko 7:00, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, berrizko hiri antolamenduko plan orokorraren aurrerapena eta hasierako dokumento estrategikoa jendaurrean jartzea. Eta, hor komendatu izan dugu, ezta, pixkat, erabaki proposamenean jasotzen dena irakurriko dut. Berrizko hiri antolamenduko plan orokorra onartzeko izapidetzen ari den espedientea ikusi da. Ikusi dira hiri antolamenduko plan orokorraren aurrerapena eta Arrutiar SCP enpresak apo idazteko zerbitzu kontratuaren esleipedunak aurkeztutako hasierako dokumento estrategikoa. Udaleko osoko bilkurak honen bidez honako hau ebazten dau. Lehenengo puntu lez, berrizko hiri antolamenduko plan orokorraren aurrerapena eta hasierako dokumento estrategikoa jendaurrean jartzea, Bizkaiko aldizkari ofizialean tirada handiagoko egunkari batean eta udalaren webunean iragarkia jarrita, 2 hilabeteko epean iradokizunak eta alternatibak egin ahal izateko, eta bigarrena, Bizkaiko Foru Aldundiko ingurumen organoari ingurumen ebaluazio estrategikoaren irizmen dokumentuaren eskaera aurkeztea, hasiera dokumento estrategikoarekin eta planaren aurrerapenarekin batera. Orduan, berez da, prozedimentalki, martxan jartzea prozedura guztia. Hori komentatu gendun. Honaz, ados gauz, zango dute, gitxienez 15 urtero eskatzen gabizela, eta eki, saut, ez tekizema bider, asko posten gaituela honaz hastiek, eta, ia dana ondo doien, eta apo txukun bat egiten dugun, eta, listo. Eta, badakigu prozesu luze badala, baina ia ez den asko luzetzen. Oso ondo. Bozkatzera ingo dugu. Aldeko bozkak. Bigarren puntuan, Berrizko udalaren eta Durangoko Merinaldeko mankomunitatearen arteko hitzarmena etxe bizitza aldi baterako lagatzeko. Hordeko zue pixkate prestatu den hitzarmena, eta hitzarmenean batipat jasotzen da, gizarte zorroak zera ditzera ematen daben bere artikuluetan horren gainean, etxe bizitza bat lagatzea kasu honetan mankomunitateari larrialdi kasuetarako, bai gizarte larri eta bai indarkeria kasuak eta baldin badagoz, hori zerbitzu emateko, eta horrek ikusten da 4 urteko epealdi baterako lagapena, gehi beste 4 urteko prorroga bat, luzapen bat gehien jota. Eta gero hor, mankomunitateak hartuko lituzke bere gain, konpromesu batzu mantenua eta txostenean ikusi duzuena, hitzarmenean ikusi duzuena, eta gure aldetik prozedimentalki hau onartu, eta gero mankomunitateak bideratu beharko bai onarpena berean. Ados badagoz, bozkatzera ingo dugu. Aldeko bozkak. Hirugarren puntuan, 1.8 upgrade aurrekontu aldaketaren kontu ematea. Eta hor batzordean komentatu genduzan, alde batetik oizko pinuen aprobetxamentuagatik 34.000 euro gehiago txertatu behar dire hobekuntza funtzeko partidan, eta bestetik ibili izan dire tributuen inguruan ikuskaritza batzuk egiten, batez be hegaldura, zorupe eta tasaren gainean, eta hor aurreko ekitaldiak eta ikuskatzen ibili dire, ze enpresa badagoz hor nolabait konprometituta udalarekin tasa horiek ordaintzeko, eta rekaudazio nahiko potentea egin dute, hor portzentai bat eramaten dute ikuskaritza hori egitearren, eta hor
txertatu behar dire 40.000 euro partida horretan. Orduan, bueno, hau berez, ez bana zerratzen, kontu ematea da besterik, orduan ez da besterik, oseake, bale, zalantzarik edo argitzerik edo. Orduan, 40.000 euro horrek die, egoera irregular baten esan, eguneratu barik esan enpresa batzun. Eguneratu barik egoazan, ez da garaine pixkate hortik eratortzen da, baina hori da gero enpresak nolabait jasoko lukeena. Ze pilo bat rekaudo da, eunda piku mila luze, bai, bota. Gure zerga desberdinen eguneraketa ez denez egin guk ez dugu egiten urtero, hainbeste lan eramaten duelako. Adibidez, IAEren kobrantzaren irizpide batzuk dira segun eta zenbat langile dituzun, segun eta zenbat energia hartzen duzun, segun eta zelako jarduera zen, eta segun eta zenbat metro dituzun, orduan enpresetan gertatzen dira aldaketak, ez beti, baina urteetan zehar gu ezin dugu eguneratu hori urtetik urtero, porque zoramen bat izango zen. Orduan horren arabera egiten ditugu eguneraketak, egiz esan da, 7 edo 8 urtetik behin. Eta inbesteko lana denez, eta inbesteko ikuskaritza eta berme juridikoak eraman behar dituen prozedurak direnez, porque azkenian rekaudazioak potenteak izaten dira, normalean enpresa espezializatuak eta kontatatzen ditugu. Bat dago konkretuki Bizkaian eta normalean eurek eramaten dute. Orduan, eurek eramaten dute portzentai bat. Euneko 30, rekaudatzen duen euneko 30 edo gutxi gora bera. Orduan, hori izango zen, eurei ordaindu behar zaila. Aldez aurretikan ez dakizu zenbat ordaindu behar diozun. Dalako rekaudatzen dozunaren, edo biltzen dozunaren portzentaiaren arabera. Orduan hori izan da, egin dugu lehenengo azterketa batena. Eta hori eman behar zaio enpresari, baina diru sarrerak potenteak izan dira. 110.000 edo 120.000 euro. Eta, klaro, honena da ja gero eguneratuta gelditzen dela. Ja, islatuta egongo dela hurrengo urteko aurrekontuan. Hor dagoz, kasu horretan tasa hori oso zaila da udala kontrolatzea, batez ere direlako, esan dudala, sorupe, galdura hitz egiten ari garenean badire tendidoak eta horrelakoak, ez da? Orduan, ze enpresek ordaindu behar duten hori, gatza da kontrolatzea eta paso egiten dute. Ez dute ordaintzen. Eta ikuskaritzak hori agerian itxi da, horren bat enpresa bat tarteko egon direla, eta garainek aipatu da bena, epealdiro horrelako ikuskapenak egin beharko dugu, bai edo bai. Tokatuko dire beste batzuk egitea ere, garainek aipatu dau, IAM ere, adibidez, industria dela eta ez dela, hor enpresek askotan egiten dituzte obrak adibidez, eta obra horiek ere gero inputatu behar dire segun eta zer nolakoak izan diren. Eta sorpresak eramaten ditugu. Batzutan zuk ikuskaritzak egiten dituzu sartzen zara enpresa baten, ikusten duzu dana ondo, baina igual egin dute foso bat, makina berri bat txertatzeko, eta horrego osoko kontrolpen izan behar dire. Laugarren puntuan, onartu 2025ko ekitaldirako ordenantza fiskalen aldaketa. Hor, aritu gara pixkat komentatzen gure artean, zertzuk adostu geinkezan, bai ez, eta larregi ez luzatzia arren, komentatu gendun zuen partetik, uneko bata igotzearena, eta gu komentatu gendun ikusten gendula hainbat zeretan goitik edo ondo gagozala, eta aurreikusi algendula igotea ura eta saneamentua. Eta zuek komentatzen zenuten, ibilgailuen arira ere, horrek urtean konpromiso bat egon zala, behintzet ibilgailuen abe bai, ez da, igotzea, ez da, uneko bata.
horregaz ados egongo gineke, ehuneko bataren igoera hori aplikatzea hiru horietan. Eta gero, komentatzen zenuten, gu planteatzen genduzan bonifikazio batzuk, egia da desberdinduta egoazala, ibian pixkat landuago edo potenteagoa planteatzen zen, eta zuek proposatu duzue ibian aplikatzen duguna ibilgailuetan be islatzea. Ados, horrekaz bai. Eta gero hirugarren adostasuna lortzekoa zen kultura eta kirolean, pertsona zaurgarrientzako, ez dakit, bono edo sistemaren bat bilatu, horiek laguntze aldera, ez da. Guk egia esan, eta ez da baida sortzeko gure artean, pasan urtean hartu gendun konpromiso, guk horrela ulertu gendun, lotuta egoala batez ere olaku eta aterpetzera. Eta ingendu zen gestinoak, olaku eta aterpetzearekin laguntzeko bertako umeak edo gazteak. Eta eseskoa jasu gendun zeretik, aterpetzetik, eta gure kudeaketa hor gelditu zen. Oin plantamentu ulertzen dugu, zuei ulertuta, orokortasun baten lantzea, ez da, hori da ulertu duguna. Orduan, konpromesu hori behartu gehinke, hor gertatzen dena da, epealdiak eta bermatute, urtarrilaren lehenengo zeretan ziurrenik ezin izango dugu izan, baina bigarren hiruhilabeterako bai, baina oindiziak ezarri beharko gara hori adosteko, bai edo bai, epeak bestelan, aurrera egingo dute eta hori horrela izan da, gu alde, adostasun hori bilatzeko, ez dakite. Igez, hasi ginen guri eskari bat etorriakun, aterpetxetik, olako eta aterpetxetik, ez ardura dune gaitik, baina bai bolondrez batzuk etorriak zen, olako gauza proposatzen, eta gero bertako familiekin berbain dugu, eta familizak onartuko leuki edo zer, dagoesan egoeran, argi dau, ez da bela gure desberdintasunik, baina dagoesan egoeran egonda, edo zer da ondo etorri ze. Orduen, horreitik esaten genduko, zau zerraitiena. Nik ulertzot ardura duenek, euren ikuspuntu ikungo da bela, eta ez da bela gauzak gure moduen ikusten. Baina nik uste hor, bai guriek, bai zuenak eta bai ardura duenak alde batera etxi, eta bertako erabiltzaileen ongizatie bermatu bidala, eta gaztiek eta umiek dienien, hainbat eta gehiago, ez? Orduen, guk uste dugu badauela, igual ez dut esango urtarrila baterako, baina nik uste badauela, ondino azkenengo irudile dugu kasi honi ekiteko, eta, nik uste dut badauela denporie baso zerpentzetako urtarrileako. Igual ezin like martxan epine urtarrilean, igual otsailerako izin bedo, baina betze zozer idatzi jaukin eta plazaratzeko nik uste dut badauela denporie, eta gauzako lan badie, eta gure proposamenak honek ez die gure topiek ez da gutxeu be, esan otzuen bildu ginen nien, beste irizpide batzuk egon kezan, baina badakigu, mai baten jartzen zaren nien, adostasun batera altzeko, ezin duzula zure tope jo. Ibilgailuetan aipatu duzu euneko bata egotiena, igez euneko bize egotia adostu genduen aurten gorako. Ikusi teknikariak esaten dauena, eta badino zuela nahi kondo gau bezala, bata egotie, ez daiten pasau, zaborrekin pasau bidana. Zaborrekin aurre ikusi bagendu lentsu hau eta hasi baginen apurtxo bat egoten, baina etzan olako golpe izango, golpe bat izango da, familizen dako. Baina, einen bida eta ez da besterik. Nik uste dut gauzako lan eta benetan betetako konpromisua hartzen badozue, taso honen ordenantziai gure aldeko botu emongo txaula. Gu argi dukogu zerbitzu publikoa bermatzeko, batazak eta zergak igoin behar direla, bai edo bai, astiro, eta hori, konpromisu hori, lehenengo momentutik pasan urtean argitzi gendun. Aurten, egia da, zaborra ditugula hortartean, igoera handixamarragoa izan daiteke, batez ere, lurralden komentatu gendunagatik, ez da, hau da, zerbitzu berria lizitaziora atara dugu,
Egia da hor, batez ere, soldaten arira igoera nabarmena emango dala, eta horrek gero, zerbitzuan, kostaldetik, igoera, bakarriko da bela, gero hori, herritarrei inputatu beharko diegu. Justo, kasualidades, urte honetan tokatu da, lan hitzarmen hori adostea, enpresa eta langileen artean, eta goraka da, nabarmen itzela izango dala. Eta, hori kudeatu beharko dugu, ala nolan. Eta bestelan, ados, zentzu horretan, planteamendu guztiekaz. Gure partetik, alde bozkatzeko zera ingo dugu. Orduan, aldeko bozkak. Eta bosgarrenean dugu 2024ko 204 aurreko ekitaldiko gastuak, horrek extrajudizialak edo deitzen direnak, eta hor deko zue zerrenda, faktura P, komentau gendu batzordi bebain, zentzu diren, ez dakizo zera ipatzerik edo deko zuen, edo... Ez dakigula zaitik ez diren ordaindu, ero zaitik ez diren kobrau, ez da betiko ez, baina ordaindu badieko esko estrabarik ipintzen ordaintzeko, orduen, Bale, boskatzera inberko dugu, aldeko boskak. 6. Abstentzioak. 5. Bale, bukatutzat ematen dugu bilkura. Esto.